Eskerrik asko, idazle, itzultzaile, irudigile, editore eta galtzagorritxoen familia guztiari. Izan ere, hau familiako sari bat bezala da. Edo bide luzean bidaideak bidaideari ematen dion otamena bezala, momentu bat itzalean pausatu eta indarrak berritzeko, kontu batzu kontatzen diren bitartean. Eskerrik asko Juan Mariri, Xabierri, Loreari, kontatu dituzuen kontu eta ipuin ederrengatik. Antxan Lorari gari, ez dakil izuten debotoa, naiz? Eta eskerrik asko hori egiten duen eskoa. Eskerrik asko Juantxo eta Xabier Zeberi hori, musika da hitzaren lagun minena, batez ere hitz poetikoarena. Eskerrik asko edo hile txarteri. Gaur Xabel ez duna naiz. Jose da nire autik mintzo. Euskal Letren familia edo klub honetara gutako bakoitza modu diferentean eta zio ezberdinengatik etorri ginen seguru asko. Baina, kasi seguro, lagunen bat edo batzuekin eta elkarri lagunduz etorri ginen. Ni, Jakin taldean hasi nintzen euskera berrikasten, gure garaien horrela zen, eta lehenengo gauzatxoak idazten gaur lotxa ematen diguten gauzak, baina borratu ezin direnak. Gerra osteko Euskal Berpiztean, Arantzazuk papel erabakigarria jokatu du. Arte modernoan, pentsamendu erlijiosoaren berritzean, eta euskararen berpiztean ere bai. Berpizte horretan kokatzen da Jakin aldizkariaren eta batez ere Jakin taldearen sorrera. Izaeraz, naiz pentsaeraz, jende arrunt diferenteak osatutako taldea da, baina mende erditik gora irauten du ja, mila lan egiten, mila lanetan kolaboratzen, eta euskal pentsamenduari plataforma bat eskaintzen. Jakin taldean kokatzen da nire obra osoa. Eskerrik asko Arantzazuri eta Jakini. Eskerrik asko Elkar taldeari ere, azken urteotan berak argitaratu ohi ditu nire liburuak. Langile asko da Elkarren, idealismoa eta profesionaltasuna bateratzen dituena euskal liburugintzaren zerbitzuan. Deno dakigu beste editorialetan antzera dela, Barka editore bakoitza izenarekin aipatzen ez bazaituztet orain. Zuena ez dela bide erreza, begiradatxo batekin gerraosteko historiari ikusten da. Argitaletxeak agertu eta desagertuz nola joan diren. Horregatik, euskal editore guztioi zuen penak eta lan isila eskartzen dizkizuet. Euskarazko liburua zuei eskerrak bizi da. Eskolako testuetatik literatura altuen eraino, euskara idatziaren berriztean editoren partea oinarrizkoa izan data. Da eta da. Euskararen bidea denon artean egiten ari gara. Bestela esan, gurea azken gabeko trekin luzean bizi den familia da. Beti bidea egiten, euskara batua egiten, kulturako euskara egiten, zientziakoa, aur literaturako, poesiako, fikzioetako, kazetaritzako euskara. Ikastoletako irakasleak, hiztegileak, gramatikagileak, baditut urte batzuk, eta bide horretan guztian pentsatzen badut, taldearen eta familiaren kontzeptuak asko zabalagotzen dira. Neure astepenetan aitzindariak ageri zaizkit, Maixu eta Diskideak. Txilardegi, Aresti, Krutbig, Juan San Martino Txalar, Gandiaga, Juanak direnetatik bakarrik aipatzeko. Eta Behialako Carlos Santa Maria, Ricardo Arregi, Eusebio Osa, eta orainagoko eta gaur-gaurko idazleak, harrituta irakurtzen ditudanak. Nik uste dut orain oso ondo idazten dela. Ez da izan euskara lantzea bakarrik. Orain batzuetan irribarre egiten dugu Ipar Amerikako Estatu Federal batzuetan oraindik kreazionismoa irakasten omen delako eta ez Darwinen evoluzioaren teoria. Baina baten batzuk gogoratuko duzue, gu hasi ginenean horixek kreazionismoa defendatzen zuela eta evoluzioa onartzen zuten apaizekin sutan jartzen zela haserre. Bergson txoroa zen, Sartre deabrua. Zaitegiren zat, existentzialista mindulinak gizara jogatzu ziren euskaldunon gizatasun sendorik gabekoak. Txilardegiren lehen idazkia okerrezpanago, existentzialismoa ateista zela eta arbuiatzen zuen norbaiki erantzuteko izan zen. Egunotan Xabier Leteren autobiografia irakurtzen ari naiz, zorionak Inazio Mujikari lanagatik eta sariagatik, eta zorionak egunotako beste saritu guztiei ere. Ba, Xabier Leteren biografian irakurri dut, existentzialista izatea leporatzen ziotela, hau da, ateo eta nihilista.
Txillardegik aristotelismoa onartzen ez zuelako izan zituen Orixerekin kalapitak, orain, substantzia eta esentzia aristotelikoekin dagoeneko inorrezta horretzen, eta ateismoak ez du inor eskandalizatzen. Behar badak gehiago norbaitek jainkoan sinisteak edo norbaitek bere filosofian jainkoa aipatzea erbaitzen. Michelenak Orixe ez dakit Koperniko edo Galileiren aurrekotzat jotzen zuen. Esan nahi dut, euskararen bide luzea bezala, pentsamenduan ere bide luzea egin dugula eta ari dugula. Eta bigidegintza horretan uste dut oso garbi agertzen dela, nola denok ekipo bat osatzen dugun, familia bat. Nola egiten dugun behin arazoak planteatu, urrengoan soluzioak bilatu, denon artean, elkarri ikusiz eta ikasiz. Euskararen modernizazioan eta baita mentalitatearen modernizazioan ere, zer ikusi handia narratibak izan du, novelistikak, ipuinitzak, eta behar bada ez gutxiago itzulpenek, filosofiko eta literarioek. Poesiak izan duen eraginaz, aski da aresti gogoratzea, eta poesiak orain, mentalitate aldaketaren eragile estenean ere, mundu aldatu batean jartzen gaitu ja. Bidegintza amankomun honen barruan planteatu dut nik beti neure lana. Askotan, testuinguru horri egokitzeak testuan desakuste batzuk eragiten zizkidanean ere. Familia horrekin eta horrentzat, ari nintzelako lanean. Beraz, eskartzen dizuet, nire familia intelektual horri, festatxo hau. Elkarrekin jarraituko dugu, familia bidea egiten, haserre batzuekin, eta laguntasun askorekin geure artean.